hankak aldaken parean jarri, eskuak kuadrizepsean finkatu, eta atz guztiak elkarrekin ipini, pintzarik egin gabe. Sorbaldak pixka bat atzera eraman, eta bilatu bizkarra lerrokatuta egotea. Lepoa pixka bat luzatu, eta hemendik arnasa hartu sudurretik, eta suabe askatu ahotik, hartu arnasa, eta poliki askatu, hartu arnasa beste behin, eta askatzerakoan, poliki ireki saietzak apnean. Kokatu saietzak eta mantendu 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, eta arnastu. Berrirore hartu arnasa, hartu, eta askatu. Saiatu bizkarra luzatzen, hartu arnasa, eta askatu airea. Bizkarra luze eta sorbaldak atzera, hartu arnasa, eta askatzerakoan, ireki poliki zure saietzak apnean. Mantendu eskuak, eta 10 kontatzen dut. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, eta arnasten dut. Eta gozen azkeneko egitera, hartu arnasa, eta bota ahotik, mantendu bizkarra lerrokatuta, hartu arnasa, eta bota airea, eta beste behin, hartu arnasa, sorbaldako kondoak bere tokian, eta airea botatzerakoan, ireki saietzak apnean, ireki eta mantendu 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, eta arnastu.